berezi bat, ezta? 10. urte dalako aurrera ipini genuen, martxan ipini genuen. Udalaren konpromiso finko bat da, udala laguntzen duten ekintzetako bat, baina garrantzitsuenetakoa euskararen erabilera sustatzeko herrian. Eta badago plan orokor baten barruan, ez dalako gauza, ari mutur solte bat. Udala badauka bere euskara zerbitzuak aurra dagoan EBPN deitzen duguna, euskara biziberritzeko plan nagusia, plan estrategikoa, eta euskara batzordeak gainera aztertzen dau, pinkatzen dauz ekintzak, oraintxe dauz prozesu horren amaieran, datorren plangintzaldirako. Eta hau da plan horretan dauen ekintza nagusietakoa. Beran helburua euskara egin eta zabaltzea da. Baina ez da bere helburua ez da eskola helburua, ez dauka alfabetatze, euskalduntze, euskaltegizetan jarraitzen dagoen programak, eta ez da horako gauza arrantzina. Askoz modu libreagoan, herritar guztiei dago zuzenduta, ez da eskolatik ditzako bakarrik, lanantzako da. Bakarrik, baldintza batzuk bai betetu behar dira, 16 urte behintzat enpie egin behar dira, plan honetan edo ekimen honetan parte hartzeko.